Kaixo lagunak, gaur maiatzak 18 eta gaur hemen bildu gara kazetaguneak zuzenean ematen dituen hitzaldi hauen aurrean. Badakizue zuzenean eta esklusiban kazetagunetik aurrera. Nere izena Eneko da eta gaur gai interesgarri baten inguruan hitz egingo dugu. Izan ere, azken aldi hontan, COVID-a dela eta gora eta bera, nork ez dau medikuarenean itxordua eskatu, bai telefonoz, interneten inguruan, edo tablet edo mobilagaz. Beraz, gaurko gaia, zure mediko itxordua interneten bidez nola eskatu, bai ordenagailua erabiliz, telefono, tablet zein mugikorraren inguruan. Ongi etorriak izan zaitezte eta gogoratu kazetagune asko eta asko zabalik ditugula eta zeozer behar izan ez gero, itxordua eskatu, telefonoz deitu, ona etorri eta laguntza eskainiko dizuegu. Beraz, goazen aurrera. Zure mediku itxordua eskatu interneten bidez. Bale, azken aldiotan, normalean, medikuarenea itxordua eskatzen dugunean, normalean beti zer egiten dugu, telefono eskegi, deitu, eta ea sortea dekogun eta norbaitek telefono hartzen digun. Gauza da, gaur egungo egoera dela eta zaila izaten dela askotan telefonoz itxordua hartzea. Izan ere, ambulategira deitu eta jende guztia dabil telefonoz deika. Horregatik askotan errezagoa da bai, edo telefonoa, tableta edota ordenagailua erabiltzea. Izan ere, bai tablet, telefono edo ordenagailua erabiliz, edozein ordutan, edozein egunetan itxordua hartu dezakegu. Egia esan, naiz eta hasieran pizkat kostatu, erreza da, egin daiteke, ez da ezinezkoa den gauza bat. Beraz, igual, lehenengoz egiten dugunean geure datuak sartu behar duguz, baina behin datuak sartute oso erreza da aurrera egitea. Beraz, hurrengo hitzaldian, pausu hauek nola egin eta nola jarraitu azalduko dizuegu. Hori da. Beraz, goazen Azteko, Osakidetzaren webgunetik nola egin azalduko dizuegu. Hau da, bai tablet zein telefono edo ordenagailua erabiliz, baina aplikazioa erabili barik Osakidetzako webgunea erabiliko dugu. Erreza da, erabilgarria eta oraintxe bertan ikusiko duzu. Hori da. Lehenik eta behin, egunero egiten dugun moduan, Googlera joan edo edozen bilatzailetan Osakidetzaren helbidea jarri beharko dugu. Hori ikusten duzuen moduan, www.osakidetza.eus. Bertan, Osakidetzako web orrialdean gauza asko topatuko dituzue. Baina geuri benetan geure gaia zein da aurretiko zita. Hor, web orrialdearen erdialdean aurretiko zita ikusiko duzue. Behin aurretiko zita lokalizatuta dekozuenean, gauza datu askorik ez dozue sartu behar. Gehienez, hor pantailan ikusten dozuen moduan, lehenengo OTI zenbakia. OTI zenbaki euskeraz edo tiz erdaraz esaten den zenbakia. Hori, osasun txartela hartzen badozue, 8 zenbakidun zenbakitxoa da. 8 baino ez dauz. Alde batetik oso zenbaki luze bat topatuko duzue, baina ez, zeuek behar duzuen OTI edo tiz zenbakia, zenbaki txikiak direz. Hori jarri dugunean, geure lehen abizena jarri behar dugu. Lehen abizena baino ez, ez izen, ez bigarren abizenik. Lehenengo abizena baino ez. Eta gero, jaioteguna.
baina gogoratu askotan gaizki ulertuak direla eta edo errore emango dotxue. Hau da, jaioteguna sartzen dozuenean formatua jarraitu behar dozue. Hemen, adibide bat ipini dotxue, bale? Formatua hau izango litzateke. Hau da, imaginatu, 10/05/1990. Hau da, 2 digito barra. 2 digito eta barra eta gero 4 digitoak. Izan ere askotan puntuak edo sartzen ditugunean error emango dozt. Beraz hori kontutan hartu, hau da, oti zenbakia, lehenengo abizena eta gero jaioteguna formatua jarraituz. Hori da. Behin hori jarri dugunean, ja pantailan geure datuak agertuko dira. Askotan egiten baduzue eta error ematen badozt, edo no se ha encontrado tal o cual, askotan, hemen niri gertatu izan zait, igual Osakidetzan eta DNI-an datuak desberdinak izatea. Beraz, askotan saiatuz gero, eta ez baduzu ulertzen joan zaitezte zeuen anbulategira eta bertan zeuren datuak kontrastatu ditzatela. Ea gehien bat jaioteguna ondo dekoten, bale? Hori da, datuak ondo badauzt, hurrengo pantailan zeure izena abizenak topatuko dozuez, zeuen ambulategia eta zeuen herria, hori da, eta gero zeuen mediku eta enfermeruaren izenak. Behin hori topatu, hori behin aurkitu dugula, beste zita bat eskatu atala ikusiko dozue. Horrez gain, nire zitak ere atala ere topatuko duzue. Izan ere pantaila honetan, bi aukera dekozuez. Alde batetik, zita berria eskatzea, eta bestetik dekozuen zitaren bat kentu eta anulatzea, bale? Hoiek direz gehien bat aukerak. Zita bat eskatu, emoten diozunean, normalean, aukera desberdinak egoten direz. Oin dela hilabete batzuk normalean izan, itxordua, noaz, nire medikuagaz, edo nire erizainagaz, bale? Baina gauza da, egun hauetan, COVID-19 aurkako bakuna edo txertoa dela eta mediku, erizain eta horrez gain ere pantailan ere agertuten da COVID-19 aurkako txertoa hartzeko itxordua hartzea. Beraz, edozein egunetan mobilera mezua jasotzen badozue, pantaila honetan ikusiko dozue, mediku, erizain eta COVID-en aurkako txertoa hartzeko itxordua hartzea. Hori da. Beraz, adi egon zaitezte. Hori da, behin hori egin eta gero, hurrengo pantailara hori da, joango gara, gauza da, zein da gauza, egungo egoera dela eta ambulategira joateko itxordua hartzeko ez dagoela aukerarik. Aukera bakarra zein izango da, telefono bidezko zita. Naiz eta aurrez aurreko zita hor pantailan agertutea, une honetan ezinezkoa da, egoera dela eta. Orduan, aukera bakarra zein izango da, telefono bidezko zita. Dena den lasai, izan ere, behin itxordua hartuta gero, medikuak berak edo erizainak telefonora deitu eta behar izan ez gero aurretiko zita eskainiko dotzu. Beraz, horretan ez dago arazorik, benetan medikuarenera joan behar basarie, telefonoz deitu eta itxordu emango dotzue, horretan ez dago arazorik, beraz ez larritu. Hori da, behin, imaginatu ja hartu dugula hori, telefonoz aukeratzeko zita, ez? Hurrengo pantailan gauza da hori. Behin geure telefono zenbakia sartu eta gero egutegi moduko bat agertuko jatzu. Azkenean ibilbide logikoa da. Hau da, lehenengo nire datuak sartzen dodaz. Hori da. Gero telefonoz, nahi dut itxordua telefonoz. Gero nire telefonoa zenbakia sartuko dut.
Eta hurrengo pantaila zein da, egutegia agertuko zait. Hau da, zita hartzeko, noiz nahi dezu zita. Asteazken, ostiral, bariku edo noiz dekozun zita, bale? Eta gauza da zuk imaginatu osteguna hartzen dutxula, ez? Imaginatu, maiatzak 19, osteguna. Orduan, hurrengo pantaila horretan, orduak aterako zaizkizu. Bale, imaginatu, maiatzaren 19an, lauretan, laurak eta laurdenetan, laurak eta hogeietan. Orduan zuk, laurak eta hogeietan nahi baduzu, arratoi hartu, klik egiten dozu, eta zuzenean ja eguna badekozu, eta ja ordua momentu horretan hartuko dozu. Behin hori egin eta gero, behan eskumaldean badekozu zita baieztatzeko botoia. Beraz gogoratu, behin datuak sartuta gero beti ere botoiari eman behar diozula. Hau da, zita konfirmatu edo baieztatzeko, bale? Hori da. Eta behin hori egin eta gero dinozu, bale, itxordua hartuta dekot. Pantailan agertu egiten da. Bale, hori da, pantailan agertu egiten da, itxordua, ambulategia, ordua, eguna, eta horrez gain, erreferentzia bat emango dizute. Hau da, zenbakitxo batzuk, zenbaki horiek ondo apuntatu izan ere, justifikante moduko bat izaten da hori. Eta horrez gain pantailan beran badeko zuez aukera desberdinak. Hau da, itxordua Google Kalendarren sartzeko aukera, itxordu hori deskargatu eta gero imprimatzeko aukera, hori da, eta baita ere, posta elektroniko badeko zue, zeuen posta elektronikoa jarri, eta horako justifikante bat korreora botako dizuete. Eta azkeneko auskera zein da, begira, posta elektronikorik ez badeko zue, imprimagarrik ez badeko zue, atera mobil hartu eta atera iezaio zue pantailari argazkitxo bat. Azkenean erreferentzia baino ez da, bale? Erreferentzia egunean bertan badazpa zita anulatzeko. Beraz, hortze da gauza. Momentuz, esan dudan moduan, itxordua telefonoz izango litzateke. Egun horretan, zuek hautatutako egun eta orduan, medikuak telefonoz deitu eta behar izan ez gero momentuan ja itxordua emango dizuete bertara joateko, bale? COVID-19 aurkako txertoa hartzeko itxordua bada, egunean bertan, ara joan, eta bertan emango dizuete. Beraz, nahiko gauza da hori, nahiko ibilbide logikoa dala, eta pantaila pizkat irakurriz gero, berehala egingo duzue arazorik gabe. Bestela itxordu hartu, guguan etorri eta momentu baten egingo dugu, gure laguntza eskainiko dizuegu. Goazen bada aurrera, bale, eta Osakidetzaren web orrialdearekin bukatzeko gogonatu hasierara joaten basarie, hau da, zita hasierako puntura bertan badeko zuere zita ezeztatzeko aukera. Gogoratu, zita ezeztatzeko aukera, lehen komentatu dotzueran erreferentzia edo kodea jarri bar duzuela, bale? Azkenengo momentuan imaginatu hori esteko zuela bertara joateko denborarik edo dana dalakoa, onena zita ezeztatzea da, bale? Besteei aukera emoteko. Hori da, bale, orain arte komentatutakoa da, ordenagailuaren bidez egiteko izaten da, tabletegaz eta mobilegaz bebai. Baina gauza da, gaur egun, gauza asko erabilteko app-ak erabiltzen dituego, bale? Osakidetzako aplikazioa eta edozer gauza erabiltzeko aplikazioa. Osakidetzak bebai badeko tabletaren bidez edo mugikorraren bidez, gogoratu, erabiltzeko aplikazioa. Askok eta askok ziurrazkia mobilean eta bedan eukiko duzue aplikazioa instalata. Bestela gogoratu Play Storeen edo App Storean sartu bar zariela eta hor bilatzailean
Osakidetzako aplikazioa topatu. Normalen osakidetza jartzen baduzue, berele ikusiko duzue, osakidetza portal mobil. Hori zeuen tablet edo smartphonera instalatu eta berehala egingo duzue. Gogoratu beti ere, Play Store edo iOS sistema eragile erabiltzen baduzue, App Storea erabiliz. Hori da. Behin aplikazioa instalatu dozuenean, hasierako lau pantaila topatuko dozuez. Azkenean hauzen, ongi etorria baino ez da, informazioa da, ongi etorria izan zaitezte, gero euskeraz, ala gazteleraz, gogoratu ere, askok eta askok euskeraz erabiliko dozuela, eta beste asko gazteleraz. Aplikazioak zein zerbitzu eskiniko dotxuen ere azalduko dotxue, eta gero, hori behin irakurrita gero, hori jarraitu eman bar dozue. Urrenko pantailara banan joateko. Gogoratu, hauze, behin gaztelera edo euskera jarri dozuenean, ongi etorria baino ez dela. Jarraitu beharreko prozesua. Eta behin aplikazioa pantailan duzuenean, hor ikusiko duzue olako menua edo aukerarik orokorrenak. Gaurkoan guk aurretiko itxorduaz ari gara, baina gogoratu ere gaur egun jende askok ere osasun karpeta erabiltzen duela. Osasun karpeta nahiko ondo dau, erabilgarria da eta bertan zeuen datuak, zeuen itxorduak, zeuen analiziak eta zeuen medikuaren karpeta edo begiratu dezakezuela. Hori nahi izan ezkero, zeuen txartelagaz ez da nahikoa. Horretarako kafetagunera etorri eta urrengo ziurtagiria atera behar dozue, hauze behar dozue, BHQ ziurtagiria. Horregaz, edozein momentutan bai ordenagailutik, mugikorretik edo zaitabetik, zeuen osasun karpetara sartu zaitezkete, zeuen analizi, datu eta gauza guztiak ikuskatzeko. Beraz, hori egin nahi izan ezkero, hartu itxordua, etorri eta guk ziurtagiria emango dotxuegu. Hala ere, gaurkoan gogoratu, bagauzela aurretiko itxorduagaz. Hori da. Aurretiko itxorduagaz. Hasi berriak basarie, pantailan ikus ditzakezuen datuak sartu bar dituzue. Hemen lehenengo zeuen izena sartu bar duzue eta lehenengo abizena. Gero, oti zenbaki edo, lehen esan dutxueran, 8 zenbakiko tiz edo oti zenbakia. Eta gero gogoratu, zeuen jaiotze data. Mobilagaz, askotan hau ez egiteko, onena zein da zeure profila gogoratzea. Horretarako urrengo astean beste itxordu bat hartu behar dozue, ez dozuez zeure izen, abizen, oti zenbakia eta jaiotze zenbakia sartu behar. Profila gogoratu ematen badiozue, urrengo egunerako badeko zue zeure datuak sartute. Hemen aplikazioan zeure datuak, zeure gurasoen datuak eta zeure semelan datuak sartuta izan ditzakezuez. Hau da, ez zeuenak bakarrik, Imaginatu nire aitarentzako dela itxordua, orduan nire aitaren profila, edo amarenak, edo seme alabenak, Profil bat baino gehiago izan dezakezue sartuta. Hori da. Behin datuak sartuta gero, betiko moduan, zeure izena, zeure osasun zentrua, zeure medikua, zeure erizainaren datuak agertuko direz. Eta gero, lehen esan dutxuedan moduan, badeko zuez, interneten ordenagailuan esan dutxuedan moduan, beste zita bat eskatu edo nire zita kontsultatu edo ezestatu. Azkenean, hau ordenagailuan egiten dugu moduan gauza berbera da.
Bale, momentu honetan imaginatu, hori, beste zita bat hartu eskakizuna egiten duzuela. Normalean zein aukera dekozuez, erizainagaz edo medikuagaz. Gaur egun eta egoera dela eta telefonoz ere hartzeko itxordua agertuko da. Izan ere normalean telefonoz hartu behar duzue, gero telefonoz deituko zaituzte eta behar izan ez gero itxordua emango dizuete, bertara joateko. Eta COVID-aren aurkako txertoa hartu behar boduzue, gogoratu behar hor beste zita bat hartu, zure medikuarekin, erizainagaz, telefonoz edo COVID-aren aurkako itxordua ere hor agertuko dala. Hori da, hor ikusten dozuen moduan, hori, momentu honetan, kontsulta, telefonoz baino ezin daiteke hartu. Orduan behin, telefonoaren aukera eman diogunean, zein da hurrengoa, hor ikusten dozuen moduan, klaro, telefonoa sartu barko dozue, zeuen telefono zenbakia, Telefono zenbakia sartuta gero, betiko moduan, egutegia agertuko da. Egutegian, zer egin behar duzue? Zeuek nahi duzuen eguna hartu. Maiatzaren 18, 19, 20 edo 30. Eta behin, eguna hartu dozuenean, itxorduak agertuko direz, baina, garrantzitsuena, ordua, 11, 12, edozein ordu, gauza da, itxordua telefonoz bada, eta maiatzaren 20an 12etan, maiatzaren 20an 12etan, bai medikuak edo erizainak telefonoz deituko zaituzte. COVID-aren aurkako txertoa hartzeko itxordua hartu bat dozue, imaginatu, maiatzaren 20an 12etan ez dakit dongo ambulategira joan barnezela txertoa hartzera. Hori baino ez da, dena den gogoratu beti ere, bai eguna eta ordua hartu duzuenean, beti ere zita baieztatu behar dozuela. Beti zita baieztatu. Gauza da, zita baieztaten ez badozue, jai dozue, hori beti ere gogoratu. Izan ere jende askotan, urrats horretan gelditu egiten baita, eta klaro, ez badozue ezer baieztaten, ez dekozue itxordua hartuta. Gogoratu beti ere itxordua baieztatu egiten dozuenean, hor pantailan ikusten dozuen moduan kode edo erreferentzi bat agertuko dela. Behin kodea eta erreferentzia edo ateraten denean, badekozue itxordua hartuta. Telefonoz deia hartzeko, deia jasotzeko, txertoa hartzeko eta imaginatu urtebete barru ondo gauzela eta zuek zuzenean medikura joateko itxordua dela. Beraz gogoratu erreferentzia. Honena zer da hori erreferentzia zuzenean apuntatu eta horrekin nahiko dozue. Hori da, primeran. Orduan, gogoratu. Zita kodea, erreferentzia apuntatu, aldaketak egiteko edo zita hori kanzelatu behar badozue, hori da, eta gogoratu beti ere, hori, zeuen posta elektronikora itxordula bidaliko dizuetela, Beti ere, behin itxordu hartuta gero, zeuen korreoa sartu, edo hori da, justifikante moduko bat deskarga dezakezuela. Izan ere jende askok eta askotan itxordua hartu egiten dau. Baina, klaro, ez da beti urduri da, baina benetan medikura joan eta itxordurik ez badeko dela esaten badiate, zer egingo dut, gogoratu, beti ere kontutan hartu, hori itxordua apuntatu behar dozuela eta gehien bat erreferentzia. Nahiko erraza izaten da normalean. Dena den egiten badozue eta arazorik izan ezkero etor zaitezte kazeta gunera. Azkenean nahiko prozesu logikoa da eta pausuz pausu egin behar dozu eta nahiko argi agertzen da pantailan. Beraz, pausua jarraitzen badozuez ez dozue arazorik izango. Gaur egun jende asko ari da hauze egiten eta gehien bat
telefonozko itxordua hartu baino gehiago txertoaren COVID-19 aurkako txertoa hartzeko. Normalean, telefonora mezua bidaltzen badizuete, badeko zue itxordua hartzeko eguna, onena da, bai ordenagailutik edo mobileko aplikaziotik urratsa jarraitzea eta itxordua ametik hartzea. Bale, hori da, oso ondo. Bale, mil esker hor egoteagatik, momentuz hau izan da guztia. Gogoratu, ostegunean, maiatzak 20, goizeko 12etan bebai, badeko zuela itxaldi hau berbera, baina gazteleraz. Hau da, solicita tu cita médica por internet en castellano. Hauze, baina gazteleraz. Eta hurrengo astean baduzue bebai, hori da, asteartean eta ostegunean, 25 eta 27 goizeko 12etan, WhatsApparen inguruko nondik gorakoak, bale? Izan ere WhatsAppa gauz egunero erabiltzen eta horren inguruko nondik norekoan itxaldia izango duzue, bale? Adi egon zaitezte, izan ere kafe eta gunea ikintza berriekin ari bai da egunez egun eta eskerrik asko hor egoteagatik. Hurren arte eta ondo izan, agur!